Nafarroko gobernuak Iruñeko udalak eta Nafarroko unibertsitate publikoek aurre akordioa sinatu dute unibertsitatearen ingurunea bizi berritzeko, etxe bizitzak eraikitzeko eta berdeguneak sortzeko. Turismo jada 4 milioi euro inbertitu ditu Donejakue bidea hobetzeko. Osasun bidean Nafarroko osasun zerbitzua ebaluatzeko inkestari hasiera eman zaio. 35.000 mezu baino gehiago bidali baitira hartatutako pazientengana. Iruñeko erorien monumentua adiera berrituko da eta haren kupula simboliko estaltzeko akordioa historikoa sinatu dute. Igogailua instalatzea izanen da Iruñeko ziudadelako mistoen eraikinean irisgarritasuna hobetzeko lanen azken urratsa. Iruñeko udalak eta CSIC hitzarmena sinatu dute Lezkairun instalatzeko agrobioteknologiako institutu berria. 7,5 milioiko inbertsioa egin da. Elizondoko Benito Meni enpresak 133tik 121 murriztu nahi du ospital zentroko ohatze kopurua eta murrizketak plantileko 15 langile baino gehiago kaleratzea ekarriko lukeela salatu du ELA sindikatuak. Lesakako feriak ospatuko dira hortzegunean. Baztango kultura zerbitzuak ibilbedi euskal pop taldearen kontzertua antolatu du azaroren 22an Iruritan. Baztango taldeko sozialak egunerokoan bizikletan aratonat ibiltzen diren 6 baztandarren bizipenak bildu ditu. Nafarroko gobernuak akordioa lortzeko borondatean nabarmendu du hezkuntza, kultura eta kirolerako foru komunitateko gune hain enblematikoa berreskuratzeko aukera emango duten jarduerak desblokeatzearren. Batkakotx 2 milioi metro kuadro Nafarroko unibertsitate publikoen PESISen mende daude. Aurkeztutako aurre akordioak 33.089 metro karratuko berdegune berriak eta 24.835 metro karratu bizitegi erabilerarako izango ditu. Horri esker, kampusako 20.000 metro karratu baino gehiago lortuko ditu inolako kosturik gabe. U2 eta U8 unitaten eta U1 unitatearen zati baten erabilgarritasuna osatuz, Taxonar kalearen eta Lezkairu auzoaren artean. Aurre akordioa jasotzen duenez, egungo hirigintza testu inguruan beharrezkoa da Nafarroko Unibertsitate Publikoko PESIS berrikustea, koherentzia eta hiri kalitate handiagoz egituratzeko kampuseko perimetro espazioak eta inguruneko hiribilbideak. Azken urteotan aldaketa handiak gertatu dira hiri ingurunean Arrosaria, Lezkairu mutiloa eta Entremutilba hirigintza garapenen ondorioz. Garapen horiek kampuseko mugetara iritsi dira eta ondorioz gune batzuk hondatuta daude eta ez dira erabiltzen bereziki Iruñeko udalerrian. Helburua hiriaren eta kampusaren arteko topaketan berrantolatzea da helburu bikoitzarekin Arrosadiako bizitegi garapena unibertsitatearen erdialdera zabaltzea eta Iruñeko hiri azpiegitura berdeari laguntzea. Sadar ibaiaren hegoaldean berdeguneak garatuz, irisgarriak eta ibai korridorera konektatuak klima aldaketara egokitzeko irizpideekin. Kultura, kirol eta turismo kontseilaria den Rebeka Esnaolak aurkeztu du Ana Ribas turismoko zuzendari nagusiarekin batera, 5 bide koexio ekintza helmuga planeko jardueren aurrerapena. Planak 5.830.000 euroko finantzaketa du Europako Next Generation funtsetatik. Biek bidearen inguruko egungo erradiografia aurkeztu dute eta 2023ko bisitari kopuruari buruzko datuak hobetu egin direla adierazi dute. Izan ere, Orriagako kolegiata bezalako lekuetan hartatutako persona kopurua 47 handitu da. Donejakue bideak Nafarroan Donejakue bidearen 5 ibilbide ditu kultura ministerioak onartuak, Frantziako bidearen 2 adarrak, Baztango bidea, Ebrokoa eta Sakanakoa. Turismo zuzendaritza nagusiak 5.830.000 euroko zuzkidura plan bat du Europar Batasuna finantzatua Next Generation funtsen bidez. 5 bideak koexio ekintza helmuga izenekoa, bide berdeagoa eta jasangarrigoa, energetikoki eraginkorragoa, digitalki aurreratuagoa eta esperientzialagoa, erakargarrigoa, inklusibogoa eta irisgarrigoa sortzea bilatzen duena. Esnaolak adierazi duenez, gaur egun plan honek dituen 5.830.000 eurotatik ja 4 milioi dagoeneko gauzatuta daude edota implementatzen ari dira, 5 bide horietako bakoitzean Nafarro osoan banatuta.
Jarraian plan horren barruan garatzen ari diren ekintza batzuk banakatu ditu, bertzea bertze efizientzia energetikoa eta ondare historiko eta monumentalaren argiztapena hobetzeko deialdi bat. Deialdi horren barruan, 1.252.000 euro esleitu zaizkie toki erakundei zehazki, Lizarra, Zirauki, Tebas, Moru, Arte Derreta, Gares, Burlata, Cortes, Zubiri Kontzejoa, Biana, Atarrabia, Los Arcos eta Iruñeko udaleko proiektuei. Osasun bidean Nafarroko osasun zerbitzuak gaurtik hortzegunera bitarte 35.426 mezu SMS bidaliko ditu Nafarroko osasun publikoan hartatutako paziente mugikorretara. Bertzea bertze, arlo hauetan hartatutakoak izango dira. Ospital arretako kanpo konsultak, ospitalaratzea, ospitalko larrialdiak, lehen arreta eta osasun mentala eta eguneko ospitaleak. Helburua da aurreko urteetan bezala osasun sistema nazionalaren gogobetetasuna inkesta egitea, jasotako arretarekiko gogobetetze maila ezagutzeko eta ebaluatzeko bai eta zerbitzuen pertzepziore hainbat esparrutan hala nola, irisgarritasunean, erosotasunean, eskainitako informazioaren kalitatean edo sistema osoko profesionalen tratuan. Aurten halaber mezu bat jasoko dute programatutako konsultaren batera joan ez diren personek galdetegiari erantzuteko, huts egindako konsulten kausak ezagutu alizateko eta ondoren konsulta horiek aztertu eta hobetzeko. Mezuan esteka bat ematen da zuzenean formulariora eramango duena. Bertan gogobetetze inkesta bat bete daiteke minutu gutxi barru. Iruñeko erorien monumentua frankismoan eraikitako bigarren eraikinik handiena eta hiri ingurunean kokatutako lehena, behin betiko etxitua izango da, eta bere kupula handia gerra zibileko garaileen sinbolo eta diktadurak errepresaliatuentzako irain bihurtua betiko estalia izango da. Erabaki historiko horren aurretik Bildu PSNek eta geroa baik akordio bat lortu dute. Miren Zabaleta, Ramon Altzorriz eta Uxue Barkos buru dituzten 3 alderrietako zuzendaritzek eta Iruñeko udaleko udal taldetako arduradunek Jose Abaurrea, Marina Curiel eta Mikel Armendariz negoziazio diskretuak egin ondotik. Erorien monumentuaren eraldaketari buruzko xehetasunak ekitaldi publiko batean zehaztuko dira eta akordioa sinatu duten 3 alderrietako ordezkariak bertan izango dira. Iragarkirako aukeratutako data ez da kasualitatea, aste honetan bat dator diktadoraren heriotzaren 59. urteurrenarekin eta urteetan zehar hirian izan den eztabaida sozial eta politiko bati amaiera eman nahi dio, eraikin horrekin zer egin erabakitzeko. Litekena da emaitzak ez konbentzitzea ez batzuk eta ez bestei balorazioen arabera gutxiegi edo gehiegi direlako, baina Bildu PSNek eta geroa bai lortutako adostasunak beharrezko tramitea gainditzeko gehiengoa nahiko du, eta ez dira gutxi izango, bai Nafarroko parlamentuan bai Iruñeko udaletxean. Urraz bat gutxiago falta da Ziudadelako mistoen eraikinaren irisgarritasuna erabateko izan dadin. Pasaden hilarilaz geroztik Iruñeko udalaren erakusketarako gunean oztopo arkitektonikoak kentzeko lanak egiten ari dira. Obra hoien barnean sartzen dira, eraikineko sarbidea, desnibela kentzea eta irisgarritasunerako arrapala jartzea. Baita igogailu bat instalatzea ere, orain arte eraikinak eskalerak kiribila besterik ez baitzuen goiko solairura igotzeko. Igelsorozko lanik handienak eginda daude dagoeneko eta jasogailua sartzeko azpiegitura ere jarrita dago. Igogailua instalatzea da egiteke dagoen lan bakarra, baina datozen astetan jarriko da datorren urtearen hasierarako erabilgarri egon dadin. Helburua da atzera berriz erakusketak egin alizatzea otsailetik aurrera. Lehendakaritza batzordeak lanak nola doazen ikusten izan da. Lan horiek Construcciones LHSL enpresari adjudikatu zitzaizkion 175.256 euroan. Beza barne obrak irailean hasi ziren. Iruñeko udaletxeko harrera aretoan Joseba Siron Saez Iruñeko alkateak eta Ana Isabel Criado Contreras Zesikeko erakunde harremanetarako lehendakari orde albokoak hitzarmen bat sinatu dute. Datorren urtean Agrobioteknologiako Institutuaren egoitza berria Lezkairun ezartzeko.
Patricia Fanlo, Nafarroko Gobernuko Unibertsitate Berrikuntza eta Eraldaketa Digitaleko kontseilaria eta Juan Cruz Iguodosa, Zientzia Berrikuntza eta Unibertsitateko estatu idazkaria bertan zirela eginda sinatze ekitaldia. Agiri horren bidez, Iruñeko udalak aldi baterako lagapena eginen du Debaldezko administrazio emakidan Lezkairuko irakaskuntza eta kultura ekipamentuko zuzkidurako lurzati batean ikerketa zientifikoen Kontseilu Nagusiaren Agrobioteknologiako Institutuaren egoitza berria egin dezaten. Utzitako lurzoroak 4.600 metro kuadroko azalera du eta Lezkairuko haurretan lehen hezkuntzako ikastetxe berriaren atzean dago. Iruña eta Mutiloa lotzen dituen NA 2304 errepidearekin muga egiten duen eremu batean, eta Nafarroko Unibertsitate Publikoko kampusetik oso gertu. Izan ere, gaur egun bertan dago Agrobioteknologiako Institutua. CSIC Zientzia Berrikuntza eta Unibertsitate Ministeriori atxikitako estatu agentzi bada eta disiplina anitzeko ikerketa zientifiko eta teknologikoa sustatu, koordinatu, aratu eta zabaltzea du helburu. Ekonomia, gizarte eta kultur ezagutzan aurrera pausoak ematen, personak prestatzen eta arlo horretako erakunde publiko eta pribatuei aholkularitza ematen laguntzeko. Lesakako feria bihar ospatuko dira, halere gaur hasiko dira ekitaldiak arratsaldeko 6 Lesakako Trikitixa taldearen kalejirarekin. Tenore berean beti gaztek antolatutako ajoarriero lehiaketere izanen da. Bihar hortzeguna goizean hazienda erakustaldia izango da urtero bezala, baita artisauen eskulanen erakusketa ere Lesakako Beko plazan. Hoietaz gain, herriko karrika nagusiak salmenta postu ezberdinez beteko dira. Goizeko 11etan herrikirol erakustaldia izanen da plaza Zarrean. Gero, kioskotik berso kantariariko dira Julio Soto eta Oiana Iguaran bersolariak. Ondotik hazienda lehiaketaren sari banaketa egingo da. Bazkalondoan arratsaldeko 6 pilota partida jokatuko dira udal pilotalekuan, Arkupe pilota zalen elkarteak antolatuak. Lehen partidan A2 pilota elkarteko emakume profesionalak ariko dira. Oskoz eta Orbegozo, Iturriaga Leitzarren eta Ruiz de Larramendi Mujikaren kontra. Ondotik Garfeko gizonezkoak ariko dira, profesional mailako binakako openaren final herria jokatuko dute, Radok eta Arbizuk, Etxeberria bigarrenaren eta Garmendiaren kontra. Ordu berean hasiko da dantzaldia plaza Zarrean, Imanol Intxausti eta Iñaki Larrañagaren eskutik eta giro ederra izanen da Lesakako karriketan barna. Benito Meni enpresak 123tik 121 murriztu nahi du Elizondoko Ospital Zentroko goatze kopurua eta murrizketak plantillako 15 langile baino gehiago kaleratzea ekarriko luke. Horrez gain zuzendaritza langileen hitzarmenaren negoziazioa blokeatzearen ari dela jakinarazi du enpresa batzordeak, hori dela eta elak elkartaratzeak deitu ditu gaurtik murrizketak eta langileen egoera salatzeko. Nafarroko Gobernuak Hermanas Hospitalariasekin kontzertatzen du zentroko Benito Meni zentroko kudeaketa eta gaur egun 3 bizikidetza unitate dituzte Elizondon. 2025 begira, Bertiz izenezko eraikina esteko asmoa du Benito Meni enpresak, erabiltzaile batzuk Baztan eta Bidasoa eraikinetarat mugituko dituzte eta gainerakoak Iruñeko zentrorat. Ela sindikatuak salatu duenez, neurriak zuzenean eragiten die erabiltzailei eta langilei. Alde batetik, izugarri murrizten du erabiltzaileek jasotzen duten zerbitzuaren kalitatea. Batzuk lekuz aldatuko dituzte eta bertze batzuk gela partekatuetan pilatzera behartuta egonen dira. Bertzetik plantillako 15 langile baino gehiago kaleratzera dakar, zainketan urteak eman dituzten langile kualifikatuak dira. Bertze langile kopuru bati kontratuko lanaldiak murriztu nahi dizkiete. Horrek, familia eta lana uztartzeko zailtasun handiak sortzeaz gain, egonkortasun ekonomikoa eta profesionala eragotzen die. Langileen desadostasuna adierazteko elkartaratzek eginen dituzte hurrengo egunetan, azaroko gehi asteazkena elkartaratzea Ordubiterritan Benito Meniren atean. Azaroko 22 hortziralean autokarabana arratsaldeko 6 herrian zehar. Baztango kultur zerbitzuak Ibilbedi Euskal Pop taldearen kontzertu antolatu du azaroaren 22ko 3 gizarte bilgunean arratsaldeko 7 izanen da emanaldia sarrera librearekin. Ibilbedi taldea 2018ko udan sortu zen talde nafarra da, baina 2019aren hasieran
eskuratu zuen gaur egun duen formatua. Pop estilotik edatzen dute, baina bertze ertzetara hurbiltzeko beldurrik gabe. Orain arte 3 disko eta single sorte bat argitaratu dituzte. Baztango taldeko sozialak eguneroko bizikleta aratonat ibiltzen diren 6 baztandarren bizipenak bildu ditu. Bizikletan zergatik ibiltzen diren eta zer sentitzen duten kontatzen dute laburki. Gainerako herritarrendako motibagarriak izan daitezken erantzunak eta gogoetak ematen dituzte. Bideoren helburua da gainerako herritarrak ere eguneroko joan etorritarako bizikleta hartzera bultzatzea. Mugitzeko modu praktikoagoa eta osasungoa baita eta gainera herria atseginakoa egiten baitu. Herrin barne ibiltzen altzara edozein tokitan, gaten altzara nola eskolara, nola lanera. Ez duzu kotxea dituen burua osteak bizikletarekin, aparkatzeko eta hola. Eta gainera lanera joatean ere bai, kotxearekin behar duzun denbora berdina gastatzen duzu, ez duzu denbora gehiago beharrik. 2 gantorri tentut erratzu Elizondo egunero, eta aldutelaik benpin saiatzen ez bizikletan tortzen. Ez kutsadurangatik, aurreztegatik, gasolinan, ez gastatzagatik hainbertze. Gero kirol pixket egiten dut, ez da elektrikoa da, baina manbartzaio ere bai. Gehien bat Elizondo bezalako herri betian eta fisikoki gaizki ez bazaude edo ez baduzu arazo fisikoik, nola ez? Azkenean azkartasune, erosotasune, dena hurbiltasun duten, dena erresago da. Poz handia batez ere ez dudalako kutsatzen, ez? Eta horrek lasaitasun handia ematen dit. Bai, egia da, goten ez pensatzen, ze privilegio, behiak, zaldiek, ardiek, usten dut bidean, pasten dira autopile bat ere bai, baina, paisaia akusten da eta arnasten da, baina, kriston txutazoa. Egiarteko, galbanaren kontra, ez du alferkerik etxetik ateratzeko. Azkenean bizikletan atratzen zarelaik edo bizikletan leku betetik bertzera gaten zarelaik, kotxean sentitzen alduzun askatasune, baina puskez gehiago duzu. Gustora ibiltzen naiz, eta, kurritzen dut aiz herri, eta gero erresa aparkatzeko, eta gustora. Nik uste dut, batez ere laguntzen dutela herria atseginagoa izaten. Zeren ez du bater kutsatzen, ez eken aldetik, asotzen aldetik ez du jaiten, eta hori nik uste dut herria atseginagoa lortzen dugula horrela.